Egun ondan hori, eskerrek asko aurkezpenagatik, eskerrek asko emakunderi berdintasunaren alde egiten duzuen lan guztiagatik. Bueno, kortesiazko hitzak dira, baina zintxoak. Eta bon, beti da aukera polita egindako lan bat irakasleokin eta beste aktore batzuekin partekatzea azkenan. Basau zor lau urte liburuak irakurtzen aztertzen eta gero biltegi digital batean geratzeko ba, Bardeko zentzu askorik, baina, bueno, hortan aukera hau eskertzen dut. Orea da, ardura da, bueno, nire ikaslek baino beldura hondiagoa ematen duzu, Baina hori nire errua da, ez zuena. Eta gara erosoagoen gagoela sortzi urteko men aurrean, zuen aurrean baino. Bueno, nire aurkezpenak hiru zati izango ditu, lehenengo zatian hitz egingo dut, ba, nire tesiaren inguruan, bertan lortutako emaitze esanguratsuenak edo aipatuko dizkizuet, emakume zein gizonaren irudiak, ereduak eta zaugarriak. Bigarren zatian, ba, bon, liburu horiek nola aztertu nituen eta zer aztertu nuen, azalduko dizuet, eta hirugarren zatian, ba, well, nikan eragin gutxego daukanga edo, liburutegien inguruan arituko naiz labur-labur. Nondik abiatu nintzen tesia egiteko, ba, irakursalean aiz, irakaslan izlen eskuntzan, ba, oso argi neukan ez hildoa. Eta, bueno, nolakoak dira gaur egun, nolakoak diren gaur egun umeek euskal letretan topatzen dituzten emakumeak eta gizonak, eta laurogeiko hamarkadan nolakoak ziren. Horrela horrek ematen zidan ikuspegi bat ikusteko, nolako bilakaera izan duen euskal haur eta gazte literaturak. Ordan bi galdera hauek izan dira nire bai bailas. Claro, da galdera que ez da kiskizue. Bueno, lehenengo galdera zen nolakoak dira euskal teknikaria badago mesedes, a ver zein da arazoa. Jarraitu dezaket. Bueno, lehenengo galdera esan da, ba hori, nolakoak dira euskal haur eta gazte literaturak transmititzen dituen emakumeak eta gizonak, eta bigarrena, nolako bilakaera izan dute emakumeren eta gizonaren irudi hoiek, laurogeiko hamarkadatik gaur egunera. Hau da, ni lehen hezkuntzako ikaslean nintzen garaitik, gaur egun lehen hezkuntzako irakaslean naizen garaira. Suposatzen da, berdintasunaren alde, hezkidetzaren alde, egindako lan guztiak eta gizartean egon direzen aldaketa guztiak, ba horrek eragina izan dezakela euskal letretan be bai. Zekit zuek zer uste duzu horren ingura, bai ez. Bueno, lan honek pertsonalki egin didan ekarpenik handiena izan da, liburuak irakartzeko beste modu bat eskaintzea. Betorreko moren metafora aipatzen da, eta nik uste dut hori dela niri pertsonalki egin didan ekarpena. Bai liburuak irakartzeko eta bai beste edozein produktu kultural ere, berdin da pelikula bat, abesti bat edo dena delakoa. Eta uste dut betorreko more horiek ez ditugula inoiz kendu behar. Cosas del directo, ¿sí? De la tecnología berrien. Bueno, hemen ipini dizkizuet topatutako hiru esaldi deigarri, lehenengoa laurogeiko hamarkadako liburu batekoa da, eseri eta gundean gozaltzeko eta oitak oiu egin dio amari. Bizkor ibili kafearekin, maitea, berandu iritsiko naiz, 5 minutu dara matat zain. Nikolas Txikiren errekreoan topatutako esalia. 2013an, Rasputin eta San Petersburgoko gauak liburuan, zato zona, agindu zion Rasputinek. Askatu nire galtzak eta hasi nire opariaz disfrutatzen.
Maite ezazu eta gozatu, nire oparia da. Rasputinek hori esatean irribarre maltsurra erakutsi zuen Espainetan, eta jasaitez belauniko. Eta liburu saritu batean, ireita ikuste zina da, irurogeta mazazpigarren orrialdean, neska bateko beto egingo luke, aurpegiratu dio bere taldeko batek. Hobe goman jolastera joango bazinan eskekin, esan dio zarataka beste batek. Maritxo alakoa. Bueno, imaginatzen dut, deigarriak egiten zaizkizuela, niri bezala, alare, esalde hauek testu inguru bat daukate, eta holan hartzeak barakit zer nolako arriskua dakarren, baina, idatzita hor daude. Nik ez dut esan geten hau zentzuratu behar denik, ez da gutxiago ere, eh? Baina, bueno, horrelako esaldiak errezak dira detektatzen, baina badago beste indarkeri mota bat, zailagoa dena, ez? Mikromatxismo horiek direnak, eta mikro ez da txikitzuak direlako, bezik eta detektatzeko zailagoak direnak, eta horietan ere arreta ipini behar dugu, hauetan ere, eta bestetan ere bai. Baina kontuan izan behar dugu, ipuin hauek irakurtzen dituzten irakurlek, umek, ez dutela gaitasun kritikoa, edo bintzat nahiko mugatua dela, informazio guzti honen aurrean, hartzeilerik ahulenak dira, eta bueno, guk beraien ardura duen moduan, bestu beharko ditugu, edo bintzat eskaini tresnak, hauei aurre egiteko. Horrelako mezuek, hau justu, igual, eragina dute beraien garapen afektibo kognitiboan eta identitatearen eraikuntzan, baina beste detaile batzuk ere eragina izan dezakete positiboki. Orduan, hor topatzen ditugean, bangola jardun hori da gako bat. Nik argi dago eta diskriminazio gora hauek gainditu behar ditugula, eta gainera jakinda, hogeta bat garren mendeko oinarrizko eskubide bat denean, sexuen berdintasun aukera bermatzea. Ez dakite horrelako pasartek hori ematen dutenik. Hala ere, hauek hartuta, eta hauek aztertuta, eta hauek eztabaidatuta, ziur aski ekarpena ere positiboa da. Bueno, 11 dira ez aurre eta gazte literaturak eskaintzen dituen funtzioak, onurak, entretenitza, agian importanteena, ez? Hizkuntzaren domeinua, baina bueno, guri dagokionez, gizarteratze funtzioa da importanteena. Nagusiok literaturaren bitartez, munduaren errepresentazio bat eskaintzen diogu umeari, agian ere batzutan Kolomerrek esaten duen, ez ba, aur literatura da jakiteko modua, nolako gizartea eskaini nahi dioten helduek etorkizuneko belaunaldiei. Esaldi hori, eskarat nik moldatu dut, baina nik uste dut esanguratsua dela. Aur eta gazte literatura da, sozializazio eragile nagusiek, hau da, eskolak eta familiek erabiltzen duten tresna bat, lehengotarikoa gainera, aurren kasuan, sozializatzeko orduan, eta liburu hauek munduaren errepresentazioa erakusteaz gain, balioak eta jarrera batzuk eskaintzen dizkie, umetxat, umeek, normalean jarrera horiek ontxat hartzen dituzte, eta imitagarriak dituzte, eta orduan eredu femenino eta eredu maskulin horiek, garrantzitsuak dira eta zaintzea uste dute beharrezkoa. Eta kontuan izan behar dugu, liburu batek idazle batek egiten du, baina idazle hori baldintzatuta dago bere testu inguragatik, berdin zait kulturalki, sozialki, ekonomikoki, orduan sortze prozesu horretan ez du parte bakarrik hartzen idazlea edo ilustratzailea. Eta gainera, aur eta gazte literaturaren beste zaugarri bat da, idazten denean edo sortzen denean, ez dagoela bakarrik aurrei zuzenduta, edo aurrentzat eginda. Bazik eta bitartekari ontzat, hau da, zuentzako, hezkuntza formalaren kasuan, eta familia ontzat. Hor dut,
hor literaturaren ezaugarri importante bat dela. Hartzaileak asko garela, ez bakarrik umeak. Eta bueno, ideologia, ba, Xabier Etxangizek esaten du, tresna bat dela, transmititzeko tresna bat dela hor literatura, eta aztertzea, ba, derrigorrezkoa da gizarte demokratiko aurrerako batean. Eta esaten dudan gen beti aur literatura, haren aiz esaten edozein produktu kulturalaz. Baina lehen aipatu dudan bezala, hartzailerik haulenak aurrak dira, eta gaitasun kritiko mugatuena daukatena. Ideologia hori batzutan kontzienteki sartuko dute beraien letretan, idazlek, eta beste batzutan, oharkabean, azkenan denok ditugu barneratuta aurre iritzi eta estereotipo batzuk, eta naiz eta saiatzeko asmoa daukagun gure sormen lanean, ba, inkontzienteki hor daude eta ateratzen dira. Adibeda ipintzearen, idazleak esaten du, medikuaren gana joan zen, eta bueno, euskerak ez daukan ez genero markarik, ikakasua izan ezik eta, bongo, idazleak ez dio genero markarik ipini medikuari, baina gero igual ilustratzaileak ilustratzen duenean gizon bat egiten du. Orduan, ba, bueno, eta igual bere asmoa, hor konexioa ere idazlea ilustratzailearen artean, editoren artean, ba, bueno, ez dakite hor batxutan koordinazio falta edo, hor bai ez naizela sartuko ez dela nire arloa. Bueno, literatur lanek errealitatea reproduzitzen dutenean, indar harreman hoiek gizon emakumea iranarazten dute, eta genero arrakala ba, unditu dezakete edo gutxitu dezakete. Gero ikusiko dugu, nolako bilakara egon den larogiko hamarkadatik gaur egunera, ea genero arrakala hori txikitu den edo haunditu handitu den. Orduan, erakutsiko dizuen erradiografia, ba, aurgune batzuk, aur literaturaren aurgune batzuk, eta indargune batzuk topatuko dituzue. No, beste, bi irudi esanguratsuak hor dituzue, bat larogeikoa markadakoa, eta bestea 2013koa. 1980ko hamarkadako irudiari erreparatzea nahiko nuke, eta argi dago, ba, estereotipo batzuk ikusten ditugula, ez? Nola gizona dagoen, jesarrita, zain, egunkaria irakurtzen, irratiarekin, eta emakumeak, bai alaba eta ama, ari dira etxeko lanak egiten. Gero, printzipoz esango geuke, paper garrantzitsuena hor gizonarena da, kaleko arroparekin jantzita dago, besteak etxeko arroparekin daude. Gero, gizarte moruan, zer dako garrantzia handiagoa? Etxeko lanak egitea edo gizon hori egotea bezala. Kontzietekin, balio handiagoa ematen diogu gizonaren paperei batxuta, edo askotan, edo gehiagitan, eta ez dugu behar beste baloratzen etxeko lanak eta etxeko lanak beharrezkoak dira beste guztia egiteko. Ba, bueno, beste irudian ba, begibistakoa da, indarkeria emakumearen gangako indarkeria. Baina, bueno, lupa morea behar dugu, eta guk lupa morea izan behar dugu, umeek ere ikaslek lupa morea izateko. Genero estereotipoak erreproduzitzen dute duen literaturak ba, ez du laguntzen, hori begibistakoa da. Eta, zain dut, egin dudanean, konparaketa, emakumearen irudia alderatzen aztertzen dugunean, aztertu behar dugulare gizonaren papera. Azteran kamotzo geratuko litzateke ikerketa bakarrik emakumea aztertuz, edo gizona aztertuz. Bueno, da, mire tesian erabilinguen lagina edo korpusa, larogeiko hamarkadako 70 liburu, eta gero gaur egun bangatungoen bi multxotan. 2013an euskeraz argitaratutako liburu guztiak, aurre eta gazte literaturak,
Eta gero ginguen beste lagin txikitxo bat, liburu saridunetan berdintasunaren irizpidea kontuan hartzen zuten edo aztertzeko edo ikertzeko. Liburu guztiak euskeraz idatzita, daude? Larogeiko hamarkadako korpusan badaude itzulpenak, ba, Nikolas Txikiren errekreoak, duzi duzen bezala, hori itzulpen bat da, hori ez da euskal sorkuntza, baina, irizpiden agusia larogeiko hamarkadako liburuak aztertzeko izan da, gehi, hamarkada horretan gehien saldutako liburuak, argitaletxeko lan esan da, 2013an hartungen urte bat, orain pizkaturrun geratzen da, 2020an gaudelako, baina tesi hasi egiten hasi nintzenean, ba, urte hori 2014 izan zen, ez? Orduan, baina, bueno, urte oso bat hartzea, eta gero saridunena azaldu du. Genero desberdinak daude, korpus honetan, narrazioak, poesia, albumak, denetarik dago, eta gilen aldetik ere angistasuna, eta argitaletzen aldetik angistasuna dau. Larogeiko hamarkadako bi liburu aipatuko dizkizuet, Nikolas Txiki, edo Mario Sunlandaren Txan Fantasma, edo Atxagaren Asto bat Hipodromoan. 2013an Alain Agirreren Nire Potxolina Maitia, edo Iñaki Zubeldiaren Eskola Sorgindua, eta sarituen artean, ba, Maite Gurrutxagaren Abiak, Euskadi Saria jasozuna, eta Peio Añorgaren Ipui Kontalaria. Sariak esaten dute Euskadi Literatur Saria, Lizardi Saria, Etxepare Saria irabazitako liburuak direla. Bueno, vale, lehengo urratsa berdintasuna lortzeko edo literatura parekiderantz ailegatzeko bada imakumearen ikusezintasun horrekin amaitzea, ez? Eta horretarako ba aztertzean orden liburutako protagonista nagusia. Ikusten duzuenez, 80ko hamarkadako korpusean datuak oso esanguratsuak dira gizonak dira liburuen 160an protagonista nagusiak, eta emakumeak liburuen 115an. 2013an, ba, ikusten da, arrakala hori irauli egin dela, eta datuan nahiko parekidak dira, liburu bat gehiago gizonak protagonista, baina, bongo, berdintasuna hor dau, eta liburu saridunetan badirudi, ez, joera bat dagoela, saritzeko ere, edo ikusezintasun hori amaitzeko edo prestigioa emateko, ba, emakumeak protagonistak diren liburuetan. Dena den, kuantitatiboki aurrera egin izanak ez du berdintasunik bermatzen, ez da irakurleek jasotzea eredu berrien eta anitzen transmisioa ez da genero estereotipoekin amaitzen denik. Ordan, ba, beste aldagai batzuk aztertu behar ditugu. Hau ondo dau, baina alde batetik hemen orain aurkeztuko dizkizuet ezaugarri fisikoak, horri indarra eta edertasuna, ezaugarri psikologikoak, aktibotasuna, pasibotasuna, bikote hori, koloreak, ba, kolorea arrosa eta urdina, etxeko lanak, zaintza familiarrak eta lanbideak aztertuko dituzue. Zentsuko dituzue. Ba, bueno, lehen urratxau, ondo, berdintasun erantzugoaz, emakumeren ikusezintasunarekin amaitu dugu, eta bere protagonismoa eta presentzia haundiagoa da gaur egun, 80ko hamarkadan baino. Emakumeak, badakizu, gazter ikasten zarete zuen edertasunak erakutsi nahian. Argazki bilduma, 2013 urtean. Tradizionalki indarra, gizonen genero estereotipo bat izan da, eta da, gaur egun ondino, eta edertasuna lotu izan da tradizionalki emakumeekin. Orduan, bi grafiko hauetan, ba, bi ezaugarri fisiko horien datuak dituzue, 80ko hamarkadan ikusten duzue aldea oso handia dela, liburuen 110ean gizon indartzuren bat agertzen da, honek ez du esan gai protagonista nagusia indartzua denik, eh? Baizik, eta liburuan gizon indartzuren bat dagoela liburuen 110ean. Eta ez dugu topatu, edo ez dut identifikatu, emakume indartzurik 80ko hamarkadako liburu guzti horietan. Joera, bilakara gaur egunera, ikusten dugu,
mutilen kasuan presentzia murriztu dela, 21%, liburuen 21%, eta bai agertzen hasi direla emakume indartsuak. 100ekoa basua da ondino, 107. Eta liburu zaharituetan, errepiketzen da pizkat, 80ko hamarkadako joera. Hori ere izan liteke da, deskribapen egin ere ezailelako ematen garrantzia berezirik. Nik nola identifikatu ditut indarra eta edertasuna, da oso simple. Idazleek egiten dituzten deskribapenetan, elkarrizketetan ateratzen diren adjektibotan, edo pertsonaiak ekintza bereziren bat egiteko indarra behar duten, edo ez. Horreta ipini dut. Eta indarrarena aztertuta, orain edertasuna aztertu beharko dugu. Eta ikusten dugu, 80ko hamarkadako liburuen herenean emakume ederren bat agertzen da, gainera datu hau esanguratsuagoa da, beraien presentzia, liburu horietan, gizonena baina askoz gutxiagoa dela kontuan izanik. Gizon ederren presentzia, ehuneko bosta da, gizon askoz gehiago agertzen dira literatura horietan, eta 2013an badekogu hor joera positibo bat, baina ondino ikusten dugu ezaugarri fisikoekin genero estereotipoak errepikatzen direla. Eta liburu saridunetan egoera da 80ko hamarkadakoa bezalakoa. Orduan, joera positiboa izan liteke, baina ikuste dut ezaugarri fisikoen orduan genero estereotipoak errepikatzen dira eta genero arrakala hori ez dugula kendu edo ez dakit zer esan. Izaerari dagokionez, aktibotasuna eta pasibotasuna aztertu ditut. Ez dago eskubiderik. Mutil guztiak titular jarri dituzu eta bi neskak suplente. Kesatu dan ora. Broma gutxi, futbola oso kontu serioa da. Erantzun zion Jaimek. Kankaleko misterioa 2013ko liburu batetik hartutako pasartea da. Hemen datuak positiboak dira, ikusten dugu aktibotasunaren genero arrakala irauli egin dela, bereziki liburu saridunetan, non emakume aktibo gehiago aztertu dira edo topatu dira mutilak baino. Hemen 180a altua da, 182a, 80ko hamarkadaz ari naiz, ere altua da, kontuan izanik, emakume askoz gutxiago zeudela. Hortan, ikusten dugu joera aktibotasunean positiboa dela, berdintasun erantzugoa zela, desoreka hori irauli egin dela erabat, eta pasibotasunean ikusten duguna da, ondino mantentzen direla genero estereotipoiek, baina pasibotasuna desagertzeko joera dagoela euskal letretan. Pasibotasuna ezaugarri modua, ez delako positiboa edo ez delako positibotxat jotxa. Beste aldagai interesgarria tipikoa eta beharrezkoa etxerako lanen banaketa da. Hau erresa da identifikatza, igual aktibotasuna edo pasibotasuna bazailagoa izaten da detektatza. Etxeko lanen kasuan, irudiak eta esaldiak begibistakoak dira. Sukaldeko lanak ere, Karliren amak baino askoz bizkorrago egiten zituen amonak. Amona liburuan, 1983koa. Ikusten dugu, 80ko hamarkadan, liburuen 147an emakumeak agertzen direla etxeko lanak egiten. 2013an murriztu da liburuen laurdenera eta liburu sarituetan berriro errepikatzen da 80ko hamarkadako joera. Gizona bakarrik etxeko lanak egiten, ikusten dugu ze presentzia murritza duen hiru multzoetan. Baina gero, berdintasunara begira, ikusten dut interesgarriago dela, hirugarren zutabe hori, non, liburuetan biak agertzen dira etxeko lanen bat egiten. Eta lare datuak, hor dituzuen, 80ko hamarkadan, liburuen 115an, agerri dira biak, 2013an, 110an, eta liburu sarituetan, liburuen bostenak erakusten dute,
biak etxeko langak egiten. Bueno, zaintza familiarrak, bale, tradizionalki, etxeko langak bezala, emakumei edo neskei atxikitu zai izkien bete beharrak izan dira, ba, bueno, esan beharrik ez dago dengonak direnak ez, baina, bueno, bada espada, esango dut. Bueno, larogeiko hamarkadan, liburuen berriro, iaia uneko irurogeian, emakumeak ari dira zaintza familiarrak egiten, berdin zaitu mehena edo pertsonen nagusiena edo gaizoen, zaintza familiarrak esaten dudan, guztiak sartu ditugu. 2013an, ba, ikusten dugu, presentzia gutxiagoa duela, eta liburu sarituetan, ba, liburuen erdietan agertzen direla. Berrirore etxeko langetan bezala, ba, zaintza familiarrak, gizonak bakarrik horren ardura izatea oso liburu gutxitan, agertzen dela, eta biak agertzea, hori izango litzatekela berdintasun eredu bat niretzako, ba, ikusten dugu, gero eta liburu gehiagota. Hemen ere, zaintza familiarretan eta etxeko langetan ikuste dut ezin dugula hitz egin genero arrakala dekin amaitu dugunik. Bago, kolore tipikoak, estereotipatuak, koloreak dengonak dira, badakigu, baina bueno. Kolore urdina mutilekin lotu izan da, kolore arrosa neskekin. Biltzea dengola hiru urteko ume bat gai den esateko hori neskena da, hori mutilena, nik uste dut hori oso tristea da, ez, gizarte moduan, baina ematen da. Bueno, hemen ikusten dituzuen ehunekoak, claro, ikusten duzu ehuneko ehuna agertzen dela. Hemen bakarrik sartu ditut datuak, kolore urdina edo kolore arrosa agertzen dituzten liburuak bakarrik kontuan izan ditut. Zer, liburu askotan, ba, kolore urdina edo kolore arrosa ez dira agertzen, ez dira aipatzen. Orduan horregatik ehunekoak oso altuak dira, espentsa horren, ja liburu guztietan, edo liburu guztietan, emakumeren bat kolore arrosaz jantzita agertzen denik, eh? Baizik eta honek esan nahi du, kolore arrosa agertzen den liburuetan dela. Orduan, urdinarekin ikusten dugu ere irauli egin dela, eta larogeiko hamarkadan zegoen genero arrakala itxela, ba, urdina agertzen zen liburu gehien-gehienetan gizona zen, urdina erabiltzen zuen, eta emakumea ba, ikusten dugu ehuneko 22an kokatzen dela. 2013an datuak ba, askoz parekideagoak dira, urdinaren presentzia gizonetan jaitsi egin delako, eta emakumeen gorputzean igo egin delako, liburuen erdian agertzen da, emakume urdinez jantzita, eta gero liburu saridunetan ondino aldea handiagoa da, eta gainera ba, emakume gehiago agertzen dira urdinez, mutilak baino. Baina, urdinarekin gertatu den joera eta bilakari ez da gertatzen arrosarekin. Kasualitatea, ez da? Bueno, larogeiko arrakala ikusten duzu itxela. Arrosa gertzen den liburu guztietan emakumea gertzen da jantzita arrosaz, edo aipatzen da arrosa jantzita dagoela. Eta gizonga, ba, bueno, agertzen da liburuen ehuneko 12 batean, baina eske liburu guztietan daude gizonak. Larogeiko hamarkadan. Badirudi 2013an erabaki bat dagoela, ba, bueno, arrosa ere mutilentzat dela erakustea, baina aldi berean jisten da emakumeen kasuan, eta autoa kontzientea den, imaginatzen dut baietz, ba, gero liburu saridunetan berriro, arrosan eskekin, eta mutiletan ez. Bago, hauek dira datuak eta interpretazioak ba, zuen eskusten ditut. Batxutan guztitzen ez pizkatxo bat, baina datuak otxetik aurkeztu behar dira. Ba, bueno, parekidetasunik kolore urdinean dagoela bai estatu daiteke, baina kolore arrosan ez. Badio dira, goraipatzen dela mutilen genero estereotipoak horrek baloratzen direla gehiago emakumeenak baino hor usten dut. Bo, ekintzak ere aztertu izan ditugu. Ekintzak ere aztertu izan ditugu eta bon, hor identifikatu dugu. Norden salbatzailea, nor gainditu dituen arazoak, norden menpekoa, norden autonomoa, eta nork
erabiltzen duen indarkeria. Datu hauek hauetan ez naz asko sartuko, baina bai ikusten da, badirudela neska gero eta autonomoagoak direla, arazoak gainditzeko joera dutela, gaur egungo literaturan, 80ko hamarkadakoarekin alderatuta, eta salbetzailearen rola dutela gehiago. Baina ondinore, ba, menpekotasuna edo menpekotasun ekonomikoa edo edo gizonarekiko menpekotasuna, ba horre ondinoa arrakala dagoela antzematen da. Datu gehiegi diren epasena sartuko horre ehunekotan, nabarmendu dizkizuet niretzako deigarrienak direnak, aipagarrienak, eta bueno, ekintza hauetan ba, bai ikusten dugu ere joera positiboa, ben aurrekoetan gertatu izan zaiguna, bai ez dela nahikoa ondino, nire uste apalean. Eta orain lanbideekin sartuko naiz. Kuantitatiboki hauek dira, 80ko hamarkadan identifikatu nituen 265 lanbide desberdin, eta 265 lanbide desberdin horietatik 210, hau da, 180. Gizonenak edo gizonek egindakoak dira, eta bostena 45 emakumeen lanak. Badirudi pizka bat oberuntz goazela, baina genero arrakala hor dagoela antzematen da. 2013an liburu gutxeago ziren, 45 liburu, agian ez duzu gogoratzen, eta hor bai ikusten dugu gizonentan identifikatu dira 114 lanbide desberdin, eta emakumeetan 47, guztira 161. Eta liburu saridunetan, hor bakarrik 19 liburu aztertu ditugu, guztira 63 lanbide desberdin, eta 63 lanbide desberdin horietatik 41 gizonenak izan ziren, eta 22 emakumeenak. Ondorioz, bai, ikusten da evoluzio apur bat, baina kasu honetan ikuste dut gizartean gertatu den aldaketa baino pobreagoa dela lanbideak aztertuta, eta gizonenak ondino asko zugariagoak eta anitzagoak izaten jarraitzen dute. Horren sartuko gara pizka bat ze lanbideak diren gehien errepikatzen agertzen direnak, errepikatuenak, eta gero zeintzuk behar diren goi mailako ikasketak, pizka bat kualitatiboki datu hauek sakontzeko asmoz. Bueno, ba, zeintzuk dira gehien errepikatzen diren lanbideak 80ko hamarkadan, ba ikusten duzue. Zuek zaudete hor, ez? Emakumeen kasuan irakaslea da, liburuen erenean gutxi gora bera emakume irakasleren bat dago. Bigarrenan eskameren bat, horretzeko lanen presentzia handia, saltzailea eta erizaina. Kasualitatea edo ez, gehien errepikatzen diren lanbideak emakumeen rolean zeintzari lotutakoak dira. Gizonenak gehien errepikatzen dena polizia, ere liburuen erenean, irakaslea ere, hor parekidetasuna egon liteke, eta gero medikoa, apaisa, agian deigarria egiten zaizue, baina 80ko hamarkadako liburuetan, hor Euskal Haur eta Gazte literatura modernoaren hastapenetan, apaisen presentzia itxela da. Arritun ginduek. Zitzok. Eta laugarrena, ba, alkatea eta jabea. Ikusten dugu gizonen kasuan, ba, agintea, boterea, direla gehien errepikatzen diren lanbideak. Zer esanik ez dago honek zelan mugatzen gaituen, gizon hoi eta bereziki emakume hoi, emakumei. Bueno, 2013ra goaz, zer uste duzu, gertatuko dela? Bueno, irakaslea, da emakumeen kasuan gehien errepikatzen dena, hamar liburutan, 55 liburuetatik, hamar liburutan, tabernaria agertzen da, igual, kanpora salto egiteak, ez da? Eta gero, hirugarren postuan, ba, neskamea berriro, eta kazetaria agertzen da.
Gizonen kasuan, ba, betxu, alkate eta polizi nahiko txu, erreza da liburuetan topatzea gizon alkate edo gizon poliziaren bat, irakasleare, bigarren postuan, 80ko hamarkadan bezala, eta zerbitzaria eta medikua 3. postuan. Ikusten dugu, ere kualitatiboki alderatuko bagenitu gehien errepikatzen direnak, bare datu esanguratsuak daude. Eta liburu saridunetan, ba, berriro ere, irakaslea, emakume irakaslea, da, gehien errepikatzen dena, saltzailea eta garbitzailea. Eta gizonen kasuan, ba, dendaria da, kasuenetan gehien errepikatzen dena, musikaria, soldadua 2. postuan, eta mediko irakaslea, eta zientzialaria 3. postuan. Ba, probableena zer da, topatza, emakume irakasle bat. Berdina, 80ko hamarkadako liburu hartzen badugu, edo gaur egunekoa. Ba. Egia da, gizarte ez gazartuko eustaten datuetan, eta baina egia da, ondino hori, triste badare, goi mailako karguetan ba, gizonak direla nagusi, eta bon, ba, euskal letrak errealitate hori islatzen du. Etxerako lanekin ere berdina gertatzen da, datuek esaten dute, emakumeek denbora askoz gehiago eskaintzen diotela, nahi, bon, euskal letrek hori islatzen dute. Zaintza familiarrekin ere. Eta gero hemen planteatuko dizuetea, literaturak zerrekin behar duen. Errealitatea islatu, aldatu eta moldatu, eta hor badago eztabaida serio bat, ez duguna orain egingo, edo erdan irasmoa. Bueno, eta, ba, bueno, lanbidetan sartuta, ba, hor ikusten dituzue, goi mailako formakutza eskatzen duten lanbideak zeintzuk izan diren. Goi maila esaten dudanean, da ikasketa unibertsitarioak. Ba, kasetaritza, abokatua, medikua, erizaintza, irakasle. Ikusten dugu, 80ko hamarkadan, ba, emakumeen kasuan, 10, eta gizonen kasuan, 3 ikustu egiten duela. 3 ikustu egiten da datu hori. 2013an, 80ko hamarkadan, liburu gutxiago izanik, emakumeen kasuan, ba, lanbide kualifikatuagoak topatu dira. Eta gira da, igual grafiko honetan, liburu saridunen lagina ez dela baliagarria, 19 liburu besterik ez direlako. Orduan, bon, hor, niretzako hemen interesgarrian esaten da, adibidez, ba, gizonen beherakada, 2013ra, eta emakumeen gorakada. Baina ikusten duzu, ondino genero arrakala, ba, hor mantentzen dela. Joera positiboa da, baina bon, ondino ez. Eta gero, nire tesian aztertu dudan beste aldagai bat izan da, ea egilearen sexuak eragina duen emakume eta gizonen eredu eta ezaugarri horietan. Datuekin eta ez aspertzeko, igual ja pizkaren ekatuta, bi datu bakarrik aipatuko dizkizuet, protagonista nagusiarena eta aktibotasuna eta pasibotasuna. Ikusten duzu hor, 80ko hamarkadan emakume idazleek berdin banatu zutela protagonista nagusiaren sexua, baina gaur egun autua argia da emakumeek egin dutela ba, bere liburuetako protagonista emakumea izateko, ba, begibistakoa da. Eta gizonen kasuan, ba, ere, ikusten da, ba, bongo, joera bat dagoela ere beraien liburuetan protagonismoa emakumei emateko, hori ere, esan daiteke kontzientziazioaren eraginez, baina hala ere emakume idazle eta gizon idazleen datuak ba desberdinak dira. Bai 80ko hamarkadan, baita gaur egun ere. Bon, argi dagoena da, emakumea ikustarazteko kontzientzia agerikoa dela euskal letreta. Eta hemen, aktibotasuna eta pasibotasuna. Aktibotasuna eta pasibotasuna detektatzen iretzako izan da zailena. Zertan oinarritu nahi zen, ba, ikusta ekintza nagusiak nork egiten dituen, eta ekintza gehien egiten dituena. Eta pasibotasuna, ba, ean nork erakusten du historian zen menpekotasuna, eta nork ez duen erabakitzeko gaitasunik edo erabakitzeko bestearen bultzadatxoa
behar duena. Ikusten dugu, emakume irazleek aktibotasunari dagokionez, ba, 80ko hamarkadan parekidea bada, gaur egun erabaki dute, ba, neskak protagonista izateaz gain, aktiboak izango direla. Gizon idazleen kasuan ere hori ematen da, edo datuek hori berrasten dute, baina ez da llegatzen emakume idazleen datuetara. Eta pasibotasunean, ba, joera igual ez da aktibotasunarekin alderatuta bezain positiboa edo. Bueno, ondorioak, datu guzti hauen ostean, ba, nik zer ateratzen dut. Gaur egun, emakumeren presentzia handiagoa da eta orekatuagoa da, biztanlearen erdia zarete. Estereotipoak bereziki fisikoek ondino presentzia dute, badirudi hoiekin amaitu nahi dela, baina hor jarraitzen dute. Euskal literaturak eskaintzen dituen ereduak gerotan hitzagoak dira, ondino igualez parekideak, baina niretzako ba, hori, ikusi dugu emakumea gero eta aktiboagoa dela, gero eta ausartagoa, datu hauetan ez duzu ikusi, baina tesian behi egertzea, eta jakintzuagoa dela. Koloren kasuan, ba, urdinan ikusi dugu nola irauli den, kolore arrozan ondino iraulketa hori ez da eman, eta ba, gizonen langak anitzagoak eta garrantzitsuagoak direla. Orduan, hau izan da pizka bat, zuekin partekatu nahi izan dudan erradiografia. Argi dago, Euskal Haur eta Gazte literatura aldatu egin dela, niretzako 80ko hamarkada, orain gaur egun irakurrita, eskoz matxistagoa eta sexistagoa iruditzen zaidala, igual bere garaian irakurri nuenean, muen intzenean, ez neukan, ez kontzientzia feministarik, ez betaurreko morerik, ba, irentziko nituen estereotipo guzti horiek, ba, zurkatuko nituen, hasieran aipatu dan ume horiek bezala ze. Eta gaur egun irakurtzean, 80ko hamarkadako liburak, ba, datuetetik haratago ikusten da, bai izkera, orain asko zainduagoa, politikoki zuzenagoa dela, eta bueno, evoluzioa hor dagoela, nahikoa ez da, baina bide honean goaz. Nola imaginatzen duzu izango dela 30 urte barruko Euskal Haur eta Gazte literatura? Ez? Hori da planteatzen dizuetan galderatxo bat. Eta, bueno, bi irudi hauek laburtzen dute nire tesia. Zapore gazi gozoa, aurrera penak egon direlako, ez? Gozoa, ba, presentzia handiagoa, emakume aktibokoa, kolore urdinak presentzia hartu du emakumengan, lanbide eta ereduan itzagoak, gazia, ba, bueno, estereotipo fizikoak, hor daude, etxeko lanek eta zaintza familiarren bangak eta ondinoz da parekidea, gizartean ere ez. Eta, bueno, orduan, datu gazi gozoak eta barraskila zergatik, ba, bueno, adierazteko aurrera goazela, astiro goazela, edo behintzat igualez gustatuko litzaigukeen abiaduran, edo behar dugun abiaduran, agian beste belaunaldi pare bat gehiago behar ditugu orain gaiko jardunaldietan, ba, urrengo belaunaldiak igual guztizi buelta emango diote, baina bon, argi dagoena, ba, lanean jarraitu behar dugula, kontzientziazio lanetan, eta bon, bidean bagaude, ba, bon, ea barraskila beharrean, ba, erbia, 35 urte barru, barraskilo bat beharrean, ba, erbia ipintzen dugun hor, beste batek. No, hau izan dara lehenko atala, mardulena, zuen neuronak gehiagin ekatu ez izana, datu hoiekin. Astunga dira datuak, baina datuek asko esaten dute. Eta beharrezkoak dira. Bueno, orain, bigarren ataltxonetan, ba, besterik gabe, nola aztertu ditudan liburu hauek, nondik atera dituan liburu hauek, eta zer aztertu dudan. Ba, bueno, normalean zentratzen gara protagonistan agusia bakarrik aztertzen. Baina liburuetan protagonista asko daude. Tardinot bakarrik bigarren mailakoak. Azken finean, irudi batean, agertzen bada gidari bat,
ba, informazio hori begietatik sartzen da. Eta gero igual gitari horrek ez deko inolako garrantzirik liburuan, historian, baina hor dago. Eta gainera, goratu behar dugu, ume txikienek irudiak irakurtzen dituztela letrak baino lehenago. Orduan, badakizkite irudiak irakurtzen, eta irudiak ez dira neutralak, egin ondik inora bez. Irudiak errealitatea erakusten dute, edo errealitate bat irakusten dute, baina gainera badute joera hierarkizatzeko. Eta nik uste dut horrek kontuen hartu behar dugula. Aztertzen dugunean liburu bat, saiatu behar gara, alik eta arlo guztiak ezinezkoak dira, baina gehienak aztertzen. Orduan, protagonista nagusia argi dago, baina nik ere beste protagonistak aztertuko nituzke. Hitzak eta kintzak garrantzitsuak dira, baina irudiak ere bai. Lehen oraintxe bertan aipatu dudanagatik. Irudi guzti horiek, ekintza guzti horiek, hitz guzti horiek eragina daukate. Eragin hori positibo izan daiteke edo negatiboa. Baina eragina dutela ezin da eztabaidatu. Orduan ik, beste lanetan oinarrituta, Emakundek 2009an ateratako aldizkarian, adeste baterako, Teresa Colomarren lanetan, Adela Turinen lanetan, osatu dut genero analizirako fitxa bat. Erabili dudana liburu guzti horiek aztertzeko. Eta gero ere beha prestatu dizkizuet galdera batzuk, igual gelara eramateko eta umeekin eta ikasleekin praktikara eramateko. Bueno, nire tesia feminismotik elikatu da, berak ematen digun genero ikuspegia eta kritika literario feministatik. Beraiek salatu dute bai, emakumea aztertu behar da, genero estereotipoak aztertu behar dira, baina hori dena helburu batekin. Eta aztertu eta listo. Ziketa, datu hauekin erabakiak hartzeko. Eta sexismoa eta genero estereotipoekin amaitzeko. Azken bermatzeko aukera parekidea umeentzat, nagusiontzat, neskentzat, mutilentzat, guztientzat. Hor dituzue prestatu dizkizuedan galderak, irekiak. Nik adibidez, nire gelan, umei azaltzeko zer diren genero estereotipoak egiten dudan oso simplea da. Esaten dute genero estereotipo bat, eta beraiek lotu behar dute genero estereotipo hori edo mutil batekin, edo neska batekin. Ez du balio biei esatea. Claro, beraiek ere badoaz kontzientzia hartzen, eta ez, ondo geratzeko zango dut biei ez. Biei ezin dute zan. Esaten dute, kolore arrozan horrena da. Esaten dute. Kolore urdinan horrena da. Nork egiten ditu etxeko lanak. Nor arduratzen da zuen zaintzaz. Nor dator batxarretara. Irakasleekin batxarretara. Eta horrela konturatzen dira, ba, genero estereotipoak zer diren. Ezaugarri fizikoak, nik hartu ditut, aurkeztu dizkizuet, edertasuna eta indarra, baina nire lanean ere badago itxusia eta aula, fizikoki aula izatea. Horrek ere genero estereotipoak direlako. Ezaugarri psikologikoak, aktiboa eta pasiboa, baina ere norden beldurtia, norden ausarta, norden sentikorra, norke egiten duen negar, letretan, eta abar. Zer gertatzen zaio liburan, ba, ekintza, bera, nagusia, norke egiten dituen etxererako lanak, norra geri da zantza familiarrak egiten, zeintzuk dira emakumek eta gizonek egiten dituzten lanbideak, espazio publikoa eta pribatua, nork betetzen duen, eta gero, simbologia sexistan, ba, hor, amantalan, nork daraman, jantzita, koloreak, maletina, betaurrekoak, Adela Turingak esaten du, gizonen kasuan, intelektualitatea, eta emakume kasuan, itxusitasunarekin lotzen dela. Hor badaude aldagai asko aztertzeko eta informazio izugarria ematen dutenak.
Taulak hor dituzue, erabilitakoak. Ikusten duzu zerrenda oso luzea dela. Ben, aktibotasuna, gizonari, aktibotasuna, indarra, independentzia, agintea, ausardia, prestigioa, kolore urdina, espazio publikoa, retira estereotipoak. Emakumeari, pasibotasuna, ahuldadea, menpekotasuna, sentikortasuna, etxeko lanak, zaintza, kolore arrosa, espazio pribatua. Eta dengo dakizu enpezala, ba, genero erakuntza soziala, kulturala eta historikoa da. Eta bakoitzari ematen zaizkion funtzioak, balioak, jarrerak, ez dira kasualitatea, kausalitatea baizik, ez? Genero estereotipoak simplifikatzaileak dira, errealitatearen simplifikatzaileak, mugatzaileak eta gainera irrazionalak dira. Eta sekulako kaltea eragiten dute garapenean, umeen garapenean eta gure egunerokotasunean. Hor dituzue, gainera uste dute Fernandok eman dizkizuela karpetatxoan, eta bon, hor besterik zen irakurketa analitikoa egitea, joan irakurtzen, eta hor da protagonista. Hor ageri da etxeko langak egiten, eta joatea markatzen, eta gero datuak egitea. Hemen jarraitzen dut, adibidez, gehiago sakondu daiteke aldagai hauetan, adibidez, kirola egin, hor agertzen da letretan kirola egiten. Vale, gero aztertu ezeko, ze kirola? Nork egiten duen futbola, no? Nork jokatzen duen futbolean, nork egiten duen dantza, aizialdian olakoa da, bai, aizialdia zer egiten dute batzuk aizialdean, gizonek, zer egiten dute emakumeek. Adibideak dira, eh? Bidaiatzea, bale, egian bidaiatzen dute, baina, nor doa urrunago, nor urbilago, zertara, orduan, esan edo dena da, aldagai hauek ondo daudela, baina gero, aldagai hauetan ere jarraitu dezakegula sakontzen. Egunkaria, mantala, txakurra, leialtasunarekin lotzen da, katua, mesfidatia, katua lotzen da emakumeekin, tradizionalki, txakurra gizonarekin, eta egun, horrazia, edertasunarekin lotzen den simbola izan daiteke, eta egun, ba, hor daude aldagai hauek, baina aldagai hauetan ere, sakontzen jarraitu dezakegu. Eta lanbideak, ba, topatzen duenean lanbide bat, irudian ikusten da, tabernaria emakume dela. Ba, tabernaria. Ikusten duen, gizona suhiltzailea. Ba, eta horrela egiten duen zerrenda hori, 200 piku lanbidetakoa. Eta, bueno, ja, azken zatian, ba, bueno, hemen ergasasko guztiko. Erengaz aditua ezertan, baina honetan gutxiago, beste nik ateratako datuak dira nire zuzendariekin, baina bueno. Orduan, hanka sartu dezaket, nire iritzia da, eta bueno. Zuek liburu bat irakurtzen duzunean ikaslekin, edo ikaslei agintzen diezunean liburu bat irakurtza, zein da erabiltzen duzuen irizpidea liburu hori aukeratzeko? Egilearen sexuak? Eragina dauka zuen erabakian, historioa, genero estereotipoak. Ordan ibesterik gabe, esango nuke, gure gelako liburutegia eta herritako liburutegia hornitzerako orduan, ba, kontuan izatea egileen presentzia orekatzea, hori lehengo urratsa da, askoz, liburu gehiago daude, eta irakurtzen ditugu gizonok idaztita, ba, bueno, kontzientzia izatea, emakume lanak. Gero, ja historiari eta protagonismoan sartuta, ba, bueno, nik uste dut, genero estereotipoak hor daudela, egun batetik bestera ez direla desagertuko, orduan, estereotipoak eta aurreiritziak apurtzen dituzten liburuak ikusgai izatea eta irakurtzea. Liburutegietan, ba, ezakit, apal batzuk, markatuta liburu mota hoiekin, eta gero estereotipoetaz aparte, ba, emakume eta gizon izateko eredu anitzak eskaintzen dituzten normatiba arautu horretik aldentzen gaituen liburua irakur dezatela. Genero estereotipoak ez digute mesederik egiten. Ez? Orduan, alaren ik ez dut esaten
genero estereotipak dituzten liburuak irakurri behar ez direnik. Are gehiago uste dut, etekin handia atera dakiokela horrelako liburu bati. Bakar, liburu hori behar bezala aztertuta, irakurrita, eztabaidatuta. Irakurri eta listo ez. Horren ikan eman ditudan tresnek balio dute ikuspegi hauek lantzeko eta baita ere balio dute ziurtatzeko umeek irakurri dutela liburu hori. Enberesik seigarren eta bosgarren mailako ikasleek. Ez galdera tipikoak historiaren buruz, horrik bebai, abotxo. Horrela badakizu, benetan irakurri duen edo ez. Orduan, bueno, horre ipini dizuet, ba, Bartzelonako udaletxe batek egin duen abere liburutegian, pegatinatxoak ipini sailkatzerako orduan, ideia bat izan daiteke, hor dituzue koloreak eta, bueno, orduan, aztertzea ondo dago, ipuñetako pertsonaia femeninoak eta maskulinoak aztertzea ondo dago, beharrezkoa da, ipuin estereotipoak irakurri eta sortu behar dira, eta ez dute esaten egile profesionalek, baizik eta umeek ipuinak idazten dituztenean, ba kontuan izateko. Zergatik aukeratu duzu protagonista mutila izatea? Zergatik erabaki duzu horrelako izatea? Emango diogu buelta horri, ez? Batxutan bai, beste batxutan ez? Ordu, gero ere, egonda joera bat edo moda bat, genero rolak inbertitzeko, abon hori. Beste aukera bat da, egiteko liburuekin. Hemen, adibidez, txango gorritxu beti sailkatu da sexista txat, ez? Ba, erekin dezakegu beste irakurketa bat. Txango gorritxu neska da, zeu sarta da, bera bakarrik doala basotik, leku arriskutsu batetik. Ba, erekin daiteke, zein osoa da, arriskuak ez dituela kontuan hartu. Ezke, ekintza baten inguruan 11 irakurketa egin daitezke eta horra uste dut gure lana garrantzitsua dela, baina bueno, horre. Eta bueno, normaltzat igual jotzen dugu, ase ondo neska bat futbolean jokatzen ari da liburuan. Baina, ordea, mutil bat negarrez ikustea deigarriagoa egiten zaigu. Ordan zer da goraipatzen duguna? Mutilen ezaugarriak edo genero estereotipoak eta neskenak gutxiagotu, horri da, euskabate, bueno, planteatzen dudana. Gero hor dituzue liburu batzuk, Debako udal liburutegiak egindakoa, badaude Lekeitioko udalak egindakoa, Lasarte Oria, bueno, daude hainbat, beren liburutegi parekidea edo egin dutenak, eta alegin hori ba eskertzekoa da, aitzano. Gero adinen zailkapenan horretan ere pizka bat, bueno, negozio gisa ikusten dut, baina horrez esan esartuko. Barkatu, pasako dizkizu dugu diapositibak, eh? Nenoen guztien, argazkiak ikusten gitu nire, zain. Hago, amaitzeko ausnerketatxo batzuk eta galdera batzuk egingo ditut, eta amaituko dut. Gizartea ez bada parekidea, eskatu aldiogu literaturari parekidea izatea, ez? Gizarteak eragiten dio literaturari, literaturak eragiten dio gizarteari. Horre ere, ez? Eta, bueno,
Horre esteka batzuk dituzue, gida hauekin. Topatu ditudanak interesgarriak. Eta, ba, nire hildoa izan dela, zer irakurtzen dugun, bezain garrantzitsua da nola irakurtzen dugu. Hor ere, ba, galdera batzuk planteatzen ditut, zerk bihurtzen du liburu bat sexista? Zenbat genero estereotipoa gertu behar dira? Eta bezak, osat, genero estereotipoak ez agertzeak agian dakar ere beste berekoitasuna agertzea. Ordu, bueno, merezi aldu saririk liburu estereotipatu batek, berdintasuna irizpide izan behar da kontuan liburu bat saritzeko. Zer hobesten da aur literatura, errealitatea islatzea edo errealitatea moldatzea aldatzea. Zer nahi dugu, literatura estetiko bat edo literatura didaktiko moralizatzaile bat. Eta zer da egokin gure ikasleentzat. Eta ja, metxoko, ba, nire tesiaren azken horria irakurriko dizuet. Zer, uste dut, esan dudan guztia oso ondo biltzen duela, ez da nik egin dudalako. Baizik eta ideia garrantzitsunak argi geratu daitezen. Bueno, azken finean, liburuak neurri batean errealitate soziokulturalaren isla dira. Liburuak ez dira neutroak. Mezuen eta irudien bitartez, egilek beraien munduaren errealitatearen interpretazioa zabaltzen dute, edo munduaren errealitatean nolakoa izatea gustatuko litzaioketen erakusten dute. Aurrerapen handiak egon diren arren, sexismoak presente egoten jarraitzen du, eta hau arazo bat da ez dituelako desberdintasun sozialekin amaitzen. Gainera, kasu batzuetan badirudi berdintasun irudi bat eskainin nahi dela, nesketan tradizionalki mutilen estereotipoak eta ezaugarriak izan direnak islatuz, eta ez da prozesu berdin antzematen mutiletan. Esate baterako, normaltzat jotzen da neskek urdina erabiltzea, baina ez da osoikoa mutilek arroza erabiltzea. Beraz, modu batean edo bestean, oraindik hitzek eta irudiek estereotipo maskulinoak eta femininoak transmititzen jarraitzen dituzte. Lan literarioek helerazten duten ideologia eta balioekin batera, gure aurrengan eragin negatiboa izan dezakete. Diskriminazioari eta desberdintasun ezari aurre egiteko liburuetako sexismoa ikustaraztea beharrezkoa da. Besteak beste, interesgarria litzateke bisexuentzat lanbide mota guztiak, desberdinak eta nitzak eskaintzen dituen literatura izatea aurren eskura. Gizonezko erizainak eta emakumezko medikuak, gizonezko garbitzaileak eta emakumezko epaileak. Baita lan eremuan arrakastatxoak eta boteredunak diren emakumeak ere beharrezkoak lirateke. Beste gizon eredu batzuk jasotzen dituzten liburuak ere beharrezkoak dira. Esate baterako etxeko lanak eta zainketa lanak burutzen dituzten gizonak islatzea. Kolore arrosa erabiltzen dutenak edo sentikorrak direnak. Lan honek erakutsi du, nahiko zala dela gizartean oso erroturik dauden aurreiritzi, estereotipo, ohiturak edo usteak aldatzea. Baina bestalde, ikerketa lan honek ere erakutsi du posiblea dela gaur egungo ikaslei, hau da, etorkizuneko belaunaldiei gizon emakumeen arteko parekidetasuna lortzeko ahalegina egiteak merezi duela. Argi geratu da euskal haur eta gazte literatura modernoan emakumearen irudiak evoluzioa izan duela, eta orokorrean gaur egungo literatura ez dela 80ko hamarkada bezain sexista. 80ko hamarkadan gaur egun baino jarrera sexistagoak zeuden, emakumen eta gizonen irudiren artean desoreka handiagoa zegoen, eta ondorioz parekidetasunetik urrunago geunden. Hala ere, honek ez du adierazi nahi gaur egungo aurre eta gazte literatura sexismorik gabe parekidea denik, ez da gutxiago ere. Izan ere, gizartean oraindik erroturik dauden hainbat ezaugarri literaturan islatzen dira. Adibidez, etxeko lanen eta zaintza familiarren banaketa oraindik ez da parekidea. Gizonen lanbideak anitzagoak, boteretsuagoak eta prestigiotsuagoak dira. Emakume indartsu, ospetsu eta beratz gutxi ageri dira, eta mantala jantzen duten mutil gutxi. Bestalde, beste arlo batzuetan aurrera pausuak eman dira. Emakume gehiago daude, neskak ausartagoak dira, neska aktiboen eta heroien presentzia handiagoa da, emakumeak espazio publikoa eta pribatua betetzen ditu, emakumeek kolore urdinaren erabilera nabarmen handitu da, simbologia sexistaren erabilera ia-ia desagertu da, Adela Turingek aipatzen duen simbologia sexista.
Emakumearen aisialdia aberatsagoa da. Emakume salbatzailea autonomoa arazoak gainditzen dituena eta indarkeria erabiltzen duenaren presentzia handitu da eta danezka irakurlei eredu berriak eta hitzagoak eskainiz. Hau guztia dela eta euskal aurre eta gazte literaturaren egoera berdintasunaren ikuspuntutik hobea da gaur egun 80ko hamarkadan baino. Eskerrik asko zuen arreta.